Arre berdeak etxe zuriteia gorriak, darme autoa bidean, baino nizep, banupetik. Jendia familia retratuetan bezala, narritasuneraino perfumaturik, animaerak utxiztoia mesetara. Inork ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapioa desoitzen. Martin Larraldez horrelako egun baten hiltzen gairetan, erdiak zabarrik etzan da, zerua itxaso zikin bat da. Aginak itxaso zikin bat dela esaten, agian zerua itxaso zikin bat dela esanez.